elkarrekin lehiatzen, ikusi nahi gaituzte baina aurkari izateko ez igintuzten baina, ez ala hobe batzea beti elkarren aurka joatea baino, ez ala hobe batzea beti elkarren aurka joatea baino. Objektu desiratu, eder esaneko perfektu, baina besteik ez gara desiradun sujetu, guk badakigu noren desiraden zentroan ipini nahi duguna, guk badakigu gure desira dela zentroan jarri nahi duguna. Besteen begirada, eraiki baldin bagaitu, egin behar duguna, da elkarri begiratu, kolektiboa ez dena aldutzea, ez delako aldutzea, kolektiboa ez dena aldutzea, ez delako aldutzea. Elkarrenan sinistea, izango da mendekua, elkarren lana da elkarri lekua ematea. Elkarrenan sinistea, izango da mendekua, eskuz esku ematen da autoritatea. Teoria izaten da hausnarketaren kausa, baina utzi dezagun liburuetan hautsa, gure hotzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza, gure sorkuntzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza, gure gorputzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza, gure gorputzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza, gure gorputzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza, gure gorputzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza. Dardarka zeruak, aldea estatuak, dardarka epaile legedi estuak, emakumeak gaude ia lertzear garrasi batekin. Egan irtetzean, aste bakoitzeko minutu bakoitza, hildako aizparen minaren oroitza, alaba emazte ama naiz neskato ezaztu izenan. Izan zirelako grebara joaten diren kidengatik, aski da oiuka plantatzeagatik, denontzat eredu zaretenengatik, mundua iraultzen duzuenengatik, beldurrak usatuz kantuan jotake, bada zer eskatu aldarrikatua, zamaurratu arte bizirik da aske behingoz jausi badik. Patriarkatua denari zu eman apurtu zeraiki, inork begiak itxi ezkero jaiki, jadanik ezin gaitu inork gelditu bat ikutuzkero, jaikutzen gaitu. Ni nahi zanen Judit Marta Talea, ni nahi Ingrid Paula Maribi Andrea, ni nahi zipoitu zenuen emaztea, ni umezurtzu utzi zenuen umea, daur egingo dizun ema